Ba, nik niretzako pertsona bezala Juan Miguel Gutierrez da esango nuke lagun bat, ezta? Lehenengo ezagutu nun irakasle bezala, orain dela 25 urte, 1984an Larrotxenen, eta ordutik ba erlazio berezi bat eduki dugu bainik eta bain ere Moriartiko sozioek. Hori ezagutu nuen Larrotxene kultura etxeko zuzendaria nintzanean, Larrotxene bideoko irakaslea zalako. Irakasle ona, oso profesionala, horrela aipatzen zuen aipatzen zuten bere ikasle guztiek. Ikustekoa zen, zine mundua ezagutzen ez zuen jendea nola erakartzen zuen mundu horretara. Urtero ematen ditugu, baneko gure artean, broma artean, baina, bueno, Moriartiren laguna edo amigo saria deitzen diogun sari batzuk ematen ditugu, eta horren dela urte batzuk, ba, Juanmiri eman genion ez da, eta hori, bueno, nahiko esan gura txiba daia. Ointxe ari gara trenkeltokira iristen, haber jende berria iritsi den, migrante berriak iritsi diren, egunero egiten dugu bueltatxo hau, hemen Renfere geltokira eta gero mugetara abiatuko gera. Hemen aurkitzen dugu iritsi berriak eta normalian mugan aurkitzen dugu ba, polizia frantzesa bota egin ditu jendia. Juanmi nolakoa zen, ba nik esango nuke ez dela oso pertsona, ez dakit, gizalege handikoa, nola betrateko, eta nik uste hori baitera ikusten dela bere pelikula guztietan. Nik esango nuke pertsona zintzoa zela, batzutan zorrotza izan zitekeen, baina nik uste beti ere laguntzeko prest zegoen pertsona bat zela, ez da, eta beti ere ba, bueno, justiziaren zentzu oso argia zuena, eta nire ustez, beti edo gehienetan betere oso era egokian aplikatua. Juanmi Gutierrez, zer moduz? Kaixo, ondo, esan beharko. Estreinaldirako prest al zaude, Juanmi? Bai. Bai, baina ez da lehenengo aldia, zenbagarrena da du? Amargarrena da. Amargarrena Donostiako zinemaldian. Bai. Bueno, baina suposatzen dut, amargarrena izanik ere, estreinaldi bakoitza, berezia izanen dela. Bai, oso berezia. Urduri nago, baina tira. Urduri zaude oraindik? Bueno, sekula ez dut ikusi pantalla handian, ez dut ikusi oraindik. Eta netzat ere sorpresa izango da. Nola ematen duen pantalla handian, ez? Claro, beti egoten zarete horren esperoan, ez? Aber pantalla handian nola jasotzen diren kontatutako gauza guztiak. Bai. Izan duen ibilbidea aipatzekoa da. Arlo guztietan ibili da. Horatu behar dugu, euskara ikasteko saioak egiten zituela, telebistarako, fikzioa ere egin du, eta dokumentalgintza. Arlo guztietan bere estiloa emanez. Ba, Juanmik egin ditu bai fikziozko lanak eta bai dokumentalak. Fikzioan gehien bat esperimentaziora jo du, eta hor, ba, bueno, bati bat bere lehen garai horietan, ba, nahiko lan berezia ditu, ez da? Eta gero, ba, azken urteetan, ja zengo nuke, 21. mendean, ba, urtero ateratzen zuen dokumental bat, ez da, batzutan fallo egin zetaken, ez dakit pi urten artean, nola, baina nik zengo nuke urtero pelikula ateratzen zuen, ez da, eta orduan, nik uste pelikula horietan dagoela, niri nik asko estimatzen duten zerbait eta da, zuzendariaren presentzia. Hau da, zuzendari horrek zerbait esateko dunean, baina nik uste niri gustatzen zaitela, baina ez da era egolatra batean edo ez dakit ni eta nita hitz egitea, baizik eta berata hitz egitea, baina publikorentzat interesgarriak izan daitezkeen gauzak erakutsiz, ez da, eta nik zerbait destakatu beharko banu bere lanetaz, da bere lanetan ikusten den humanidadea, ez da, nik asko konektatzen dit jendearekin, eta nik uste hori oso presenta dagoela, ez da, gero, pues hor, pues, beti esaten dugu, ez da, bere pelikuletan beti esaltzen diala, bai daudela gai edo irudi rekurrenteak, ederrak askotan, hilerriak, batipat, trenak, bueno, denbora nola pasatzen den, mendiak, lainoa, hor baude, bueno, niretzako, ba, Juan Miren zigilua ditu, ba,
ba, dituzten ba, irudi asko eta nik uste ekarpen baten diotela baitere dudik gabe euskal zinemagintzari. Hamek egin duen ekarpen handiena da izan da ba, zinemagintza ezagutaraztea jendearen artean eta azken finean ba, ba, zinea bultzatzea. Sortzaile ona izan da, dokumentalgintza sozialan ere aipatzekoa da bere ibilbidea. Azken finean, nik uste dut sortzaile ona izan da.